egin izatu notoituz. Diotzun izentzun jauna gure eskariak. Sendo ezazu baten zure semihien atitik piztua bat dugun fedea. Martin, gure semihia, piztuko den itxaropena ere, guga sendoagoa izan dadin. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaías profetaren liburutik. Egun hartan, jai otordu bat emango die diren guztien jaunak, mendiontan herri guztiei. Mendiontan kenduko du. Herri guztien gainean edatua dagoen estalkia. Jende guztiak estaltzen dituen oiala. Betiko ondatuko du heriotza. Txukatuko ditu jaunak, aurpegi guztietako negar malkoak, eta lur osotik aldenduko du bere herriaren lotsakizuna, hala dio jaunak. Eta egun hartan esango da, hara gure jainkoa, hau da gu zabatzaile itxaro genuen jaunak. Poztu daitezen eta alaitu, salbatu gaituelako. Jaunak ezara. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zuen, berenkatua zu eita, zerurren jauna, gauza hauek jakintsuei eta burutsuei gorde, eta jende xumeari erakutsi bai dizkiozu. Bai, aita, hala nahi izan duzu, nire aitak dena eman dit. Inork ez du ezagutzen semea, aitak baizik, ez da aita ere semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozten nigana nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Arrezazuen ere uztarria, eta ikasi nigandik, bihotz bera naiz eta apala, eta arkituko duzue zuen arimentzat atxeden. Nere uztarria leuna baita, eta nere zama harina, jaunak esana. Jesusek gure hartzaionak ezagutzen eta maite gaituen hartzaiak, halako hitz goxoak esaten dizkigu, nola baitere gure nekeetan, gure une zaietan, gure une ilunetan gu konsolatzeko, guri itxaropena emateko, guri bizipoza transmititzeko. Eta esaten digu, zatozte nigana, nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Hoixe da, Jesus onak egiten digun promesa, bere bihotzeko maitasun guziarekin. Eta horrek balio digu gure eguneroko bizitzarako, edozein momentutan gertatzen alzaigu zailtasunak eukitzea, momentu txarrak pasatzea, zerbait
tristea gure inguruan edo gure gertuko norbaiti gertatzea, olako momentuak danok izaten ditugu gure bizitzan halako goraberak, eta une horietan sinistunak ez ditu ahaztu behar gure hartzaionak esandako hitz ederraiek. Zatozten igana, nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Baina baita ere, balio digute hitz hauek heriotzako momenturako. Badakigu, lehen edo berandugo, denoi aiatuko zaigula heriotza, inor ez gerala betiko jaio. Eta une hortan ere, hitz hauek esan nahi berezi bat hartzen dute. Zatozten igana, nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Bizitzaren nekearen ondoren, Jesusek betiereko atsedena, betiereko zoriona eman nahi baitigu. Gaurkoan, Martin despeditzera hemen elkartu gera. Paskoaldian, Jesusen piztuera modu berezian, urte osoan gogoan eukitzen baidegu, baino Paskoaldian modu berezian ospatzen ari geran garaian. Elizak eta liturgiak halako esan genezakeen optimismoa, halako poza, halako goralmena, horiek denak adierazi nahi ditu Jesus piztu delako. Eta inguru giro horretan tokatu zaigu aurtengoan Martin hemen hintzan bere parrokian despeditzea. Aspaldin ezagutu nuen Martin, honea aiatu nintzen, apestu berritan, orain dela 18 urte aiatu nintzen onera, eta orduan etortzen zen Martin, igande goizetan eukitzen gilun meza, eta hementxe egoten zen, gero beti kontu batzuk esan, eta zer aspaldiko ezaguna da. Eta esan genezake betire gaurko egun honetan, despeditzen ari geran honetan, kristauok gure fedean ez dugu pentsatu behar dena bukatu denik. Egia da, bere utxunea sumatuko degula. Etxean, herrian, elizan, bere utxunea sumatuko dugu, denok. Baino ez dugu ahaztu behar, Martin ez dela desagertu edo suntxitu baizik eta jangoikoaren besoetara joan dela. Jangoiko onak, araizko bere seme hau, bere ardi hau, bere besoetan ardezala. Hemengo hartzaia, goiko hartzaiarek hartu dezala, hoixe eskatzen diogu bihotzetik, eta gainera itxaropen handiz, konfiantza osoz, bai baitakigu gure jaunonak, gure hartzaionak maite gaituela, eta betiereko atsedena eta zoriona denoi eman nahi digula. Horregatik eskatzen diogu Martin gure senidea goiko zeru hartan ardezala, handik Martinek gure alde egin dezan. Eskatezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezake, Zero
ondoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan. Begi honez, begira jauna gure eskaintza honi. Martin zure zerbitzaria zure erreinuan sardari. Bere maitasun misterioan bat egiten gaituen zure semearekin, errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotza. Eskerrak Jaungoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen, runai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, Jaungoiko alguztidun betiereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien alde hilda, gu guztiok betirako hilez gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kantare ederrena, santua, santu, santua zera, Jaungoiko gure jaunonena. Zerutan lurra goresten dute, goresten zure ahalmena. Osana zuri zeru horietan, osana da gorapena. Ledeingatua orain da beti, gurean datorrena. Osana zuri zeru horietan, osana da gorapena. Ledeingatua orain da beti, gurean datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta jan guztiok ondatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalotua berdin kaliza zurik, berez ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ondatik, hau nire odolari kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire odegarri. Hau da sinismenaren misterioa. Zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez.
Adarea zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta panik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabalik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure eta santorekin, Frantzisko gure hartzearekin, eta gizizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizero itxarabenean diren gure esonikiak, Martin eta gure hildako guztiak, haretzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki izakitziko arren guztia betiko bizitza eritxe dezagun, Agoikoaren ama Maria doazuarekin, eren zena Jose Santuarekin, Apostolo Santuarekin, Santiago, Itzako parrokiko zaindariarekin, eta gizan guztieta zutean eskide izan diren Santurekin. Haiekin batean gure zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zure aita, jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, Jose eta gaintza guztia, izan eta gizardi guztietan. Sanpatzagiak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aitan, zeruetan zeranan, santu izan beti zure izena, etor beti zure regnua, egin beti zure nahia, zeruan bezala lorrean ere, emaingo zu gaur, egunotako ogia, barkatu gure zorrak, gure zornei, barkatzen diegu nezkero, eta ez duten taldika eman, baina gazera gaitzazu, gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatotik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesucristo gure jauna zuk esana da apostoluei bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaituzu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eta eskurik eman gabe, emaio zure bakea errege. Hangoikoaren bildotxa, zuk tentzen dezu munduko pekatua. Hangoikoaren bildotxa, zuk tentzen dezu munduko pekatua. Hangoikoaren bildotxa, zuk tentzen dezu munduko pekatua. Hona hemen hangoikoaren bildotxa, munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ez da izan zure etxean,
Jesus maitea zan, azkena eta familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honea etorri zareten guztioi. Familiari une samin hauetan zuen gertutasuna eratzera, Martini azken agurra egitera eta Jangoikoari haren arimaren alde erregutzea. Ohitura den bezala, hemen tokatzen den hurrengo bezetan, bihar 8 hurrengo larunbatean atxaldeko 5etan berriz ere gogoan hartuko dugu hemen bere parrokian Martin. Beraz, bihar 8 hurrengo larunbatean atxaldeko 5etan. Eta orain bukatu aurretik azken erresponsoa egin dezagun. Beti betiko zoriona gure ileri eman jauna, betiko argi zabalean zure argiak argi ditzan. Kyrie eleison, Christ eleison, Kyrie eleison, gure aita, zeruetan zerana, santu izan zure izena, egin zure maila, zeruan bezala, ebai guzu gaur egunontako ogia, Barkatu gure zorra, guk ere barkatzen diegu ezkero, eta ez guten talde eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Ireki ezaiozu jauna, Martin gure anaiari, argi eta bakeren zure etxea. Beroren alde ospatu baidegu Pasko sakramentua Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, bereika zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak Amen. zoazte jaunaren pakean. Ezkerra, Egin